fokua aldatu behar dugu eta euskal gizartearengan jarri behar dugu. Eta forua euskal gizartearengan jartzen badugu, gobernuak kontaktuak zabaldu behar ditu etarekin, ez etari ezer zor diolako, baizik eta euskal gizarteak indarkeriaren amaiera bermatzea nahi duelako desarmeari eta etaren desegituratzeari aurre eginez. Eta desarmerantz eta disoluziorantz aurrera joan behar da, ez gobernuak eskatzen diolako, baizik eta euskal gizarteak behar duelako indarkeria elkarbizitzarako eragozpen bezala desagertu dela ziurtasun osoz jakiteko. Eta amaitzeko eta esate baterako, presoen kolektiboak egindako mina aitortu behar du, ez espetxe onurak izateko legeak hala eskatzen dielako, baizik eta euskal gizarteak jakin dezan, behin askatasunean bakearrotzeko eragile konpromitituak izango direla. Horregatik, lokarrik, instituzio eta alderdi politikoei dei egin nahi die. Bere arreta eta bere fokoa euskal gizarteak nahi eta behar duen horrengan jardezaten eta oinarrizko adostasuna lorditzaten indarkeriaren amaiera, espetxe politika, biktima guztien aitortza eta elkarrizketa prozesuak abierazteari dagokienean. Modu horretan, eta gobernuak bakea errotzeko euskal gizartearen nahiari erantzun egoki bat eskatzeko indarra eta zilegitasuna izango dugu.